Batzutan potolo, bestetan aldiz, batzutan potolo, bestetan aldiz. Oi, Nerea! Kaixo, Nerea. Kaixo? Begira zer ari naizen egiten. Koete bat. Koete bat? Bai. Eta, zertarako? Ilargira joateko. Ilargira? Bai. Koetearekin? Bai, liburu magiko hartuko gu, koetean montatuko gara eta joango gara ilargira. Benetan? Bai. Baina, zergatik joan behar dugu haraino? Abentura berri bat bizitzera. Eta bide batez, begira, jaso dugu mezu bat oso garrantzitsua. Bai? Entzun eta ikusi nahi alduzu. Noski? Ba, adi. Ea! Kaixo, Lur planetako biztanleak, astronauta naiz. Lurra kutsiatzen ari zarete, eta hain da hundia kutsadura hori, espazioraino iristen ari dela. Laguntza behar dut, zikingeria hori guztia garbitzeko. Mezu hau entzuten duenak, mesedez, erantzun diezadala. Eskerrik asko.